praktika komunitateak kontzeptua berak adierazten duena oso bidei sinplea da. Bai da, interes baten inguruan biltzen da talde komunitate, pertsona multzo bat, eta hortikan interes eta talde horretatik sortzen dian praktika guztiak dira ezaugarritzen dutena praktika komunitate bat. Praktika komunitate bat litzateke adibidez kirol talde bat, baina talde futbolean jokatzen duten 11 gehi suplente dian pertsona horiek, gehi entrenatzailea, hori izango litzateke praktika komunitate zehatz bat, edo litzateke igande batean musikoak dantza egiteko elkartzen dian pertsona helduak, hori izango litzateke praktika komunitate bat, bai, badago interes bat, dantza egitea, dago jende multzo bat, eta hor sortzen dira praktika zehatz batzuk, bai. Dantza egiten dugu, gero salda hartzera juten geha toki batera, hortikan praktika batzuk WhatsApp talde bat sortzen dugu, hori izango litzateke praktika komunitate bat. Eta praktika horiek hizkuntza praktikak ere badira. Praktika komunitate bakoitzean ere hizkuntza dinamika zehatz batzuk sortzen dira. Hizkuntza bat edo beste erabiltzen da, edo hizkuntza bat baino gehiago erabiltzen da, hizkera bat edo hitz egiteko modu bat sortzen da, praktika linguistiko batzuk badaude. Orduan, nire ustez interesgarria da gure ikuspegitik, nolabait zentroan ez dagolako hizkuntza, interesa edo praktika zehatz batzuk daude, eta hortikan, nolabait sortzen dira, linguistikoak izan daitezken praktika batzuk, eta hor nolabait eragin dezakegu guk, pixkat pentsatuta ere praktika komunitate horietan hizkuntza praktika kolektibo batzuk sortu ditzakegu, pixkat guk kasu honetan euskeraren erabilera handitzeko adibidez, hor praktika horiei lotuta horri buruz pentsatu dezakegu eta eragin dezakegu. Bai, moldatu daitezke eta esango nuke etengabe moldatzen ari diala hizkuntza erabiltzeko moduak, arauak, praktikak, bai. Hor nik uste hizkuntza sozializazioak kontzeptuak eta teorizazioak erakusten diguna da hizkuntzak nolabait hizkuntza sozializazio prozesua, ikasketa prozesua eta komunitate edo gizarte bakoitza ditun hizkuntza arau horiek etengabe ikasten eta etengabe aldatzen nahi diala eta dinamikoa diala. Dinamikoak eta elkarre eraginean oinarritzen diala. Orduan, berriro ere nik uste dut hemen kontzeptu gakoa da pixkat alde batetik hausnarketa kritiko baten bidez horri buruz pentsatzen badugu, hau da, ze hizkuntz praktika ditugu, ze hizkuntza arauak ditugu gure testu inguruan, hausnarketa kritiko, guk erabiltzen dugu batzuetan soziolinguistika kritikoan bitartez edo hausnarketa kritiko bitartez eragin dezakegu aldaketa batzuk. Lehenengo pentsatu eta horren bitartez kolektiboan egin dezakegu aldaketa batzuk eragitea. Baina lehenengo gauza nik uste dela kontziente izatea. Arau batzu daudela, batzuetan ez dela bakarrik norberaren baitan dauden kontua, baizik eta taldearen baitan, eta aldaketa ere, hizkuntza arau horien aldaketa ere taldean izatea horrek laguntzen du, hori izango litzateke gakoa. Lehenengo ondo ulertu behar dugu gazte kultura azkenean, edo gazte kulturak diala une bakoitzean gazte diren pertsona horiek partekatzen dituzte simboloak, ideak, pentsatzeko moduak, egiteko moduak eta guzti hori. Eta
gazte kultura beti ulertu imar dugu, eta hori nik uste hizkuntzarako interesgarria da, beti ulertu imar dugu testu inguru global batean. Gaur egungo hemen bizi diren gazte kultura global baten jasolea badia eta horren eragile ere badira. Orduan, nire ustez hizkuntzari begira gakoa da gazte kultura hori euskeraz eta euskeratik ere eraikitzeko baliabideak ematea. Hau da, nire ustez hor gakoa da guk ez genuke hainbeste pentsatu behar zer eskaini behar diogun, edo ze musika erakutsi behar diogu, edo ze literatura edo ze festa eskaini behar diogu gazte hauei, baizik eta ematea baliabideak beraiek euskal gazte kultura hori sortzeko, euskeratik eta euskeraz sortzeko baliabideak ematea. Guri dagokioguna heldu bezala eta printzipioz baliabide materialak ditugun pertsona bezala litzateke espazioa guneak eskaintzea gazte kultura hori sortu ahal izateko. Egiten dugula, zenbait esan euskerazko musika, gazteen musika sortzeko zenbait baliabideak eskaintzen dira, baina gako hori litzateke ikusentzunezkoak, sare sozialetan aukera ematea beraiei hortikan euskaraz sortzeko.